Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Astelena da eta beraz, kafeina dosi ekstra beharko dugu gaur. Asteburuak askorako eman du. Atortxurroken kontzertuak, zentsura mozioaren aurkako manifestazio Iruñean, alderdi politiko berri baten sorrera, eski denboraldiaren irekiera, Baionako argitxoen ikuskizuna, eta nola ez, Bizkaiko bertsolari txapelketaren finala. Asteburu luzea izan da bai, beraz egunon guztiei, baina bereziki, Aisain Txausti aburruzari. Lehen aldiz, 5 emakume finalean, eta lehenengo bertsotik emakume horiek ekarri duten bertsolari belaunaldi berrien indar erakustaldia. Pentsa, Aisak Badia labeslariaren La Prendo kantaren doinuarekin egin zuen agurra. Zer da hau, kaixo miribila, barrutik eginda nago kakapila. Maite dut atzean daukadan kuadrilla, 8 bat helburu tani zeren bila. Segurtasun faltak utzitan, kantatu nahi nuke txulitan, Aisan orden apur bat behintzat ikus dadila. Gaur sentitzen naiz ametxetan, egon nahi dut saioan bertan, Aisan orden apur bat behintzat ikus dadila. Eta beste bertsolariek indar erakustaldi horri eutsi zioten. Azkenean, miribila lertzear zegoela, Nerea Ibarzabal gailendu zen Jon Euriarekin jokatu zuen buruz-burukoa, eta 7 puntuko aldea besterik etzen izan bi bertsolarien artean. Eta amaiera borobila eman zion Nereak egunari. Badirudi kontrastean, argizpi bat desastrean, dena izozten dela herri bat kantuan hastean. Gure erreginek ez dituzte koroak jazten, gure erreginek txapelak jazten dituzte. Duela urtebete, Maialen Lujanbio Zubastik 3. aldiz jantzi zuen bertsolari txapelketa nagusiko txapela. Buruz-burukoa amets Hartzaiusekin jokatu ondotik, saioko irabazle izan zen hernaniarra. Abenduaren 18 izan ziteken bertsolaritzaren mundu eguna. Izan ere, gaurko egunez baita ere, baina 2005an Andoni Egainak 4. aldiz irabazi zuen Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia. Egainak ez du deskribapenik behar, denok ezagutzen dugu. Bertsolari, aurkezle, ikerlari, 11 gauza egin ditu. Tartean, disko bat argitaratu, bere bertso batzuk kantatuz, tximeletak sabelean. Odio seinaletan, ikazkantza bat duzu hilean, gorriska bi matrailetan, hortzak zuriak Espainia gorri, bizulo grise galetan, margo arrea, urre margoa, izan arren begietan, ia mirari dirudi baina ez da berbera. Eta bertsolaritzaren egunarekin jarraitzeko, gaurko egunez hiltzen Manuel Matxain Ezpeleta. Gipuzkoar bertso jartzailea, bertsolari, korrikalari, bolo eta toka jokalaria. 1982an Donostiako udalak hirita armerituari emandako domina mantzion. Txikitandik bertsozalea izan da, 1960 urtean hasi zen bertsoak idazten. Euskaltzaindiak antolatutako lehiaketan 2. saria irabazi zuen Arantzazuko Amari jarritako bere bertso saiak, eta handik aurrera bertso saio ugari argitaratu zituen Zeruko Argia eta Goizargi aldizkarietan. Baita La Voz de España eta Diario Basko egunkarietan ere, baserriren saian. Agian ezagutuko duzue Aieteko parkeko ate baten ondoan dagoen toka eskultura. Izan ere, 2017an Matxainen omenez Donostiako udalak toka erraldoi baten itxura duen toka izeneko eskultura jarri zuen. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago aldapan gora, pausori pauso aldapan bera, pausori pauso gazain ondo tapago, eskultura raro. Kaleak edo mendiak zergatzen gaitu gehiago
Eta ari horri tiraka, gaurko egunez zendu zen Maria Luisa Petriarena Xenpelar, oreretako eulea eta bertsolaria izan zena. Bertsolari familia batean jaio zen. Izan ere, neba Juan Francisco Xenpelar bertsolari ospetsua zen, eta askotan aritu ziren elkarrekin. Eta alaba, Josepa Antoni Aranberri Petriarena ere bertsolaria izango zen geroago. Berari eskaini diote Ño liburua Miren Artetxe, Eli Pagola eta Maitan Egartziandiak Durangoko azokan aurkeztu ziguten. Ofizialki izendatu dezagun gaurko eguna bertsolarien mundu eguna. Gora herrimak, doinuak, paparrak eta bularrak. Gora. Rotzen jabe nola izan da iteke horri txuri batean idatzita dago hainbeste azala sentitzen du zure eskuen eske eskalea ez banintz jada bihurtuko nintzateke. Baina dena ez da bertsoa izango. Gaurko urtebetetzeak ere aipatu beharko ditugu. Adibidez, gaurko egunez 2001 jaio zen Billie Eilish, abeslari eta konpositore estatubatuarra. Eta gaurko egunez jaio zen Christina Aguilera, ekuadortar eta irlandar jatorreko pop eta rhythm and blues abeslari, dantzari, musikagile eta ekoizle estatubatuarra. Hamarnaka kantu ezagunen egilea. Eta gaurko egunez jaio zen Sia kantautore, ekoizle, aktore, zuzendari eta idazle australiarra. Bere ahots zoragarriaz gain, aurpegia beti estaliterat eramateagatik ezaguna dena. Zorionak! Az gaitezen June eta Goiuri abesten hasi aurretik. Gaur Josune Belez de Mendizabalekin hitz egingo dugu. Aurrekoan aurrez aurre egon ginen berarekin, eta gaur virtualki hartu beharko dugu kafea. Jardunaldi monstrenkoen inguruan hitz egin behar omen digu. Eta Dona Peianiz Nieto etorri da dagoeneko, gure terapeuta emozionala ea erregulatzen digun pixka bat asteburuko emozio festa. Gernikako Astrak 18 urte egin ditu eta ospakizunetan murgilduta daude zeharo. Unai Ola eta Kortaberria kontatuko digu zer prestatu duten. Elguatan elkarteko bikidere badatoz gurera. Saharan izan dira duela aste gutxi eta bidaiaren inguruan hitz egingo digute. Horixe, gure eztul, ahots itxusi eta nekearekin ongi etorria eman nahi dizuegu bigarren kafera. Abenduak 18 ditu, astelena da, eta aste hau oso gogorra izango da. Ongi etorri. Zuekin, June Romateti Barguren. Egunon. Eta zuekin, dantza egin ez duen, Julen Goikoetxea Horregozo. Egunon. Kasketos. Zer gertatu da? Gaur esfortzuak ekonomizatu beharren nago. Ez, dantza egiteak ez du zerikusirik zure ahotsarekin. Edo bai. Kasketoso. Eta nigo Juri ez izan handia nauzue, ez du dala nire buru aurkeztu?
Bai, Bilbeditarren estudioko eztabaida hauen ostean, gure maite dutak elkarbanatzeko ordua iritsi da, eta Julen hasiko da, ze askotan aitzakiak edukitzen ditu, eta gaur esan dit, hitzeman dit, maite duta prestekarri duela. Motz-motxean, esan dizuete gaur hautsa ekonomizatu beharra nago, eta motz-motxean bi kontutxo. Batetik, ederra da, astelengo izean etorri, lanera, eta gabonetako lehenengo paria jasotzea. Junek ekarri dizkigu hemen galetak denontzako, bakoitza bere poltsatxoan, etxean egindako galetak bere poltsatxoan, bakoitzaren izenarekin, eta eskerrik asko, June, galetengatik. Eta bestea, nire hautsa ez dago honenean, eta azkeneko 36 orduak izan dira, nola baitere erlojuaren aurkako saio moduko bat, larun bat iluntzean, Junere antzen, eta ez neukan hautsik gabe nengoen, eta, hotxe ez, astelengo izan irrati egin behar kontu horrekin, eta izan dira, azkeneko orduak hautsa nola ala berreskuratu beharraren erlojuaren aurkako saio moduko bat, eta hortxe zain mina, eta eztia, eta antzeko baliabideak erabiliz, ez hautsik honena, baina zerbait lortu dugu, gaurko saio egin alizatereko adinako rekuperazio lortu dugu, bier ere egin behar dugu, beraz gaurkoan gutxitze egingo du, bale? Bueno. Eta gure entzule finenak, hau da, Gorka Santestebanek, ze gomendio eman zizun, hautsarentzat? Ez kontatu liteke hori, bai, ezta? Bai. Koñaka edateko? Koñaka edateko. Bai, hori esan zidan. Gorkaren gomendioa da, Ez da bigarren kafeko lankideena, ez da nahi zirratiaren gomendioa, hau Gorka Santestebanek era pertsonalean egiten duen gomendioa da. Enion kasorik egin, esan nion, Gorka koñakarekin akaso ez darriko arazoa sendatu edo ahaztu ingo zait, eta azte komeni, sendatzea komeni zait, orduan enion kasorik egin. Eta zer maite du June Romatet Ibargurenek bere lankidei gaietako paritzaz gain? Nik maite dut, sarreran jarri dugun bezala pasaden larun batean Aixak egin zuen sarrera edo, agurra marabila bat iritu zitzaidan, ze maite ditut doinu ezberdinekin egiten dien agurrak edo inpaktatuta uzen zaituzten agur horiek, ze, gogoan daukat justo txapeldun atera den ere Ibartzabalek Harry Potterren doinu batekin egindakoa, edo gogoan dut 2009an Maialenek lehenengo agurra egin zuen doinu batekin ondoren bakarkakoan erabili zuena, eta hori, nik uste dut maite ditutela batez ere olako doinu bereziak ateratzen dituzten agurrak. Eta zer maite du Dona Pianiz Nietok lortu dugu kamera jartzea, beraz ikusten duzu streaming bidez jarraitzen duzuenek, eta entzungo duzue, irrati tradizionaletik entzuten gaitu zuenok. Kaixo, Dona? Egun non. Zer maite duzu? Nik asko maite dut jendea begiratzea. Bai, kaletik, jendean fijatzea, eta hortaz kontuatu naiz, hemen zuei begira, utxuneetan, abestia dagonean, edo dena delakoa dagonean, bakoitzak egiten dituen, keinutxo edo hartzen dituzuen posturak. Ez dakit, bai, oso, ez dakit, pertsona ikusten da, ez? Aztertzen ari da, Bai. Ez bakarrik ikusi. Bale. Ados, lasaiago geratzen naiz. Julen, zer dio indiokerrek? Maite dut ez badaukala. Ara? Irakurriko dut bera jarri duen bezala, bai. Gauza da, ostira arratsaldean lanean nengoela komunera joan nintzen, eta minutu bateko gauzan, madarikatu bat sartu zen eta kajatik dirua lapurtu zigun. Korrika eta builak atera nintzen bere atzetik, eta naiz eta jende guztiak entzun, etzian inor lagundu. Eta aparte, ezin dugu ez da minutu bat ere despistatu, ate itxi behar dut horretarako, ze sozietate sortu dugu. Hortxe, nere malaletxea, eta gero dio, por cierto, ez duen harrapatu, eta bestela dena ongi, bai. Tristea da, baina... Tristea da, bereziki horrelako proiektu txiki bat, ez? Hau da, lapurtzea gaizki dago, beti dago gaizki, baina haren mingarriagoa da, dirua lapurtzen diozunean, duela gutxi hasi den, duela urte gutxi hasi den proiektu bati, ilusioz beteta herrian bertan sortutako proiektuari, pena bada inork lagundu ez izana,
Indioker, hori ere Bai. tristea da, baina asko gustatu zait zure jarrera, ze bota ez zure malaletxea eta azkeneko esaldia hala ere bestela dena ongi. Hori Txarrakenduta dena ondo. txarrakenduta dena ondo, horrek ez dauka preziorik, Ba, animo. Escucho a los niños jugar. Eta nik maite dut eza daukat, indiokerrek bezala. Todo está en su lugar. El viento se esconde por si lo quiero salir a buscar. Rubialesek, Espainiako Futbol Federazioko presidente ohiak, abuztuan eman zuen prentsaurrekoan, berbiktimizazioaren mekanismo guztiak abian jarri zituen. Eta hala ere, txalotu egin zuten. Txalotu zuen Luis de la Fuentek, txalotu zuen Jorge Bildak, eta txalotu zuen Fede Vidalek. Eta guk abixatu genuen, eskuzarta bakoitzak kolpatu egiten gintuela. Konplizitate horrek ebakiak eragiten dizkigulako. Baina behintzat aurpegiak ikusi genizkien. Behintzat diok, denok dakigulako munstroak beldur gutxiago ematen duela itzaletik ateratzen denean. Todo el esfuerzo me pregunto. Gaur, Gernika Kirol Elkarte Saskibaloiko zuzendaritza batzordearen ezoiko bilera egingo da, azken gertaerak aztertzeko eta erabakiak hartzeko. Gaur hartuko omen dute erabakia. Naiz eta aspalditik dakiten, Mario López Lointek Gernika taldearen entrenatzaile ohi eta orain arte kirol arduradun izan denak, 3 urtez, sexu abusuak egin zizkiola jokalari bati. Aquellos que huyen mueren en el mar. Gernikako sare feministak bilerak egin zituen klubeko arduradunekin. Artean López umeen kampus bateko arduraduna zen. Eta zuten informazioaren arabera, 2023-2024ko denboraldian Lointek Gernika lehen taldeko prestatzaile izendatzeko asmoa zuten. Hori jakinda beharrezko neurriak eskatu zituzten. Baina alperrik. Zailtasunak izango zituela maila horretako entrenatzaile bat ordezkatzeko klubak eta. Badakizue aitzakiak. Baina aitzakiak konplizitatea dira, eta konplizitatea erasoa da. Toda mi ropa me pregunto de dónde vendrá. Mi comida se pudre mirando a sus madres rezar. Otra especie extinta, me pregunto qué sentirán aquellos que se quedaron. Gernikako sare feministak mobilizazioa deitu du gaur abenduak 18 astelena 7etan pasealekutik egingo dute, erasotzaileak kanpora, konplizitaterik ez izenpean. Beraz nire maite duteza, konplizitate horretan parte hartu eta oraindik parte hartuko duten guztientzat, eta maite duta Gernikako sare feministarentzat eta sexu eraso hauek jasan zituen emakume eta bere lagunentzat. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zure parean duzun. Eta sentitzen dut giroa zapuztu izana, baino haserrenago eta batzutan haserrea ezin da gorde. Eskerrak gure emozioterapeuta hemen dagoen. Dona, gaur estresa izango dugu izpide? Bai, uste dut askoen bide laguna den estres
hori ekarri nahi nuen, aurreko saioan ere bai, elitu zelako nolabait hor galderatxo bat estresaren inguruan, eta, bueno, uste ez genola ez da ipatu, baina, bueno, barrutik bagenekien galdera hori zegoela, eta esan bezala gai oso sakona zenez, honitartea eskainiko geniokeola saio batekin. Gai sakona da, askotan agian ez dakigulako ez da identifikatzen ere, ez da? Sentitzen duguna, ze estresa, pixka bat definitu beharko bagenu, esango genuke, bagian kezkarekin harremana duela, lanez gainezka egotearekin, nekearekin, baina ez dakigu agian kutsatxo batean sartzen eta orduan sentitzen dugunean, agian ez dakigu izena jartzen, sentitzen diogun horri. Izan daiteke. Beti bezala gauzak definitzea eta jakiteak nondik handatu zen, eta zer diren laguntzen du marko bat ematen digulako, eta bai, guazen definitzea, ze azken aldian nik bai asko entzuten dudala, eta gero estatistikak ikusten ditugu, eta entzuten ditugu, eta estres maila altuan bizi garela, dio munduak nola baitez, ez dakituzuek ere zuen egunerotoko egunerokotasunean. Zuri, zuen egunerokotasunean ere estres hitza erabiltzen dezuen, estresatuta nago, ai ama, ze estresa. Modan dago, ez? Igual tristea da esatea, baina dena biltza estresatuta, inguruan. Asko entzuten da, ez? Bai. Akaso beste gauza batzuei, izenik jartzen ez digun beste gauza batzuei deitzeko modua izan daiteke? Izan daiteke. Ze jende, beti estresatuta nago eta, bai, da, beretan estresada, ez dakit. Ez dakit, nik uste dut, orain guazen ikustea, itzegin da gero ze hausnartzen dugun, edo ez dakit ze ondorio konklusio atea itzazkegun, ze nerea pertsonala nik esango nuke estres maila handia degula, nerekin bat zatozten esaten dudanarekin, baina gero ere gertatu daiteke, nola ez, askotan igual hitza jartzen diogula estresitza beste bat gauza beti ez dena, ez? Orduan, zer da estresa, ez? Sentimendu bezala edo emozio bezala adaptaziora eramaten gaituen energia da, ez? Gure inguruan baldin badago egoera bat zeina eskatzen digun gehiegizko esfortzu bat edo sobreesfortzu bat, gure gorputzak esaten du, bale, energia behar dezu. Orduan, gure energia maila igotzen du nola? Estresa deitzen diogunaren bitartez. Azkenean, emozioak esaten dugun bezala energia dira, eta gehiagizko edo energia gehiago behar degunean, gure gorputzak badu mekanismo hori. Orduan, adaptazio bat da, X egoera zehaz bati adaptatzeko kondizioa da. Beraz, hau esan da, estresa ez txar bezala ikusi behar dugu. Estresa ona da, estresa txarra da, estresa beharrezkoa da. Kontua beti da ere ikustea zer dugu gure inguruan, zer gertatzen ari da, ez? Adibidez, juten baldin magea oinarrietara, ez dakit gure arbasoetara, nik ikusten dut, ez? Gure arbasoak basoan 8 bat ikusten dutela, eta esaten du, ostras, edo alde egiten dut hemendik, edo agian hil egiten naiz, ez? Orduan, ze behar du? Energia pilo bat. Eta egoera estresante bat biziko du, ostras, 8 bat, korrika ateratzen da, hartzen ditu bere armak, edo igotzen da ez dakit nora, edo egiten du hortaz alde egiteko sobreesfortzu bat. Hori da estresa. Momentu horretan ez bazera estresatzen, agian agur. Edo igual 8aren laguna egiten zara, baina ez dakigu, ez? Instintoak esaten digu, badazpada ies egin, ez? Hemen berdina da, ni baldin badakat, ni orain mudantza batean ebili naiz, eta urteko bigarrena da, ez 3 hilabetetan 2 mudantza egin ditut, orduan, 3 puntu haundia izan dut. Gizu Harvardek ikerketa bat egin zuela eta ondorriztatu zuela dibortzio batek adina estresa sortzen duela mudantza batek, ezta? Eriotzaren dolua, dibortzioa eta mudantza bat. Nik ere ikusi nun eta esan nun, ostras. Orduan ere, jakinda, estres maila altua izango nuela, prestatu egin naiz, ez? Baina hala ere, estresa bizitzen da. Orduan, ze gertatzen da? Mudantza bat, adibidez, eriotza bat, lan karga, ez? Lanean, esatezu, ostras, informeak egin behar ditut, ez dakize egin behar dut, orain, urte amaiera batzutan ere, gabonak, olako ekintzek edo egoerek estres maila egotzen dute zergatik, ze estimulo gehiago daude eta gure gorputzak behar du energia gehiago hori guztiak kudeatzeko. Eta hori beharrezkoa da.
epe motz batean, bizitzen baldin badegu egoera bat zeina eskatzen digun gutik esfortzu gehiago, energia gehiago, begirune gehiago, kontuan izatea gauza gehiago, behar dugu energia gehiago. Orduan hor adaptatu egiten da. Zer gertatzen da nire energia maila igotzen baldin bada? Gero deskantzatu beharko dudala. Edo gero jetxieran beharko dudala erabili dudan aina deskantzua, hori berreskuratzeko. Orduan, estres puntu horiek baldin badia gutxinaka urtean 3 gertatzen diren gauzak, nire gorputza aldu, hori kudeatu, hori digeritu, eta hortik nolabait ikasketa bat atera, ez? Rekurtso gehiago izatea, baliabide gehiago, tresna gehiago, egora ezberdinei aurre egiteko. Zer gertatzen da gaur egun? Estres horiek ez direla inpuntualak. Eta estresa, bai lanean, bai gure bizitzan, badakagula oso eguneratua. Teknologiaren bitartez, ez da txorrada bat, zeagian ja, geroz eta gehiago ohitu gara, baina mobila egunero gainean izatea notifikazioekin oso estresantea izan daiteke. Ze denbora guztian eskatzen digu begiratu hemen, kontuan izan hau, ez dakizen bat WhatsApp dituzu irakurri gabe, ez dakizen bat email, ez dakizen bat notifikazio sare sozialetan, eta dena ere iritsi bartzara. Eta gero dakagu gure bizitza, dakagu gure deskantsua, elikatu behar gara, zaindu behar dugu gure burua, lagunekin egon behar gara momentuan, ez? Presentzialki, lanean egon behar gara presentzialki, baino, gure buruan, hainbat gauza ditugu ere egiteko. Orduan, 24 ordu horietan, ez dakizen bat milaka urtetan, ebili gara 24 ordu horiek, eguneko 24 orduak dosifikatzen erabatera, eta orain, sartu zaizkigu milaka estimulo gehiago. Orduan, gure estres maila normala da igota eukitzea. Ze, ja ez da 100 gauza egin behar ditut igual 1000. Eta hori askoz gehiago da. Orduan, zuk esaten dizunaren inguruan Julen, modan dago, izan daiteke, ze modan dago ere estresa bizitzea, ez? Segun eta ze bizitza daramagun, nire amonak ezekan estresik, baina eskezekan nire bizitza. Orduan, nik uste oso eguneratua dagoela, dagoegun bizitza, bai eskatzen digulako esfortzu handia, ez? Buruan bada ere, gure espektatibekin edo gure egin behar, ez? Buruan ditugun egin behar ezberdinekin. Bai, eta nik uste dut, zentzu horretan baita ere, modan dagoela, edo ez dakit, kasik ere gizartean errotu den zerbait dela, beti liatute ibili beharra. Esan nahi dut, norbait entzute, arratsaldea libre daukat, hor produktibitaterik ez dago, denbora galtzen ari zara, beti iritsi ezin da leku guztietara, eske berandu iritsiko naiz, eta horrek ere sortzen, zure buruari sortzen diozu, ez? Estres bat, baina akaso okupatuta egon behar izanaren horre bera sortzen dizun estres bat ere eragiten diogu gure gizarteari, gure buruari gizartearen eraginez, akaso? Ez dakit, Librea dugun arratsalde hori hartzen dugu gure burua zaintzeko eta tik batzuk jartzen ditugu, edo egin behar batzuk, ez? Bale, sofan eseriko naiz ordu erdiz, gero irakurriko dut, gero te bat hartuko dut, orduan da, ostras, egia da, egin beharrak ditugunean askotan ez ditugula bizitzen berdin, ez? Eta bai sortzen ari garela, hausnarketa pertsonal profesional bezala, sortzen ari gara nola baiteko lako gizarte bat non zerbait egin behar dugun beti, ez? Eta ezerrez egitea da, orduan, karo, ni ezerrez egitea egin behar bezala jartzen baldin badet, horrek ere, ez dituzten deskantzatzen, ez? Edo bai, hemen estresari buruz hitz egiten ari garela, esango nuke, esan dudan bezala, nire gehiagizko energia sortzen baldin badet, gero hori berreskuratu behar dut. Eta hori berreskuratzeko loarekin egiten dugun bezala, horrela egiten da, ez egiten. Ez egiten eta burua ere bai, nolabait ez izaten okupatuta hainbat gauzekin. Orduan, estresa beharrezkoa da, bai, estresa lagungarria izan daiteke, bai, beti ere dosifikatua denean, beti ere adaptazio moduan denean, hau da, baldiman nijoa 3 hilabetez estresatu da, agian pentsatu behar dut zer ari gara, eta gertatzen ere ingurunean hainbesteko energia eskatzen didanak.
ze hor gertatu daiteke, batzutan 3 hilabetez X egoera dugu, zeina estresatuta gauden, lan berria dela eta, aur bat jaio bada etxean, mudantza konstante bat dakagu, edo herriz aldatu bagera. Baina hor kontuan izan behar dugu, ezin dugula mantendu energia puntu hori, estres puntu hori, 100%. Eta gutxinaka jeitsi behar degula, igotzen bada ere, gu jeitsi behar dugu orain esango ditugun hainbat gauzekin, ez? Turning your orbit around. Don't cry. You can rely on me, honey. You can come back. Galdera bat utzi digu entzule batek, Dona. Dio, Dona, eta benetan estres hori kontrarrestatu daiteke edo akumulatzen da. Esken ere ustez, naiz eta ez horrela uste, akumulatu eta hor barruan geratzen da. Segun eta nola bizitzen dugun eta segun nola egiten dugun, ez hor geldituko da barruan edo kanalizatu egingo da. Azkenean, emozioak energia dira, sentimenduak energia dira, eta energia hori bere funtzioa da gure adaptazioa beti, ez? Ingurunera adaptatzea. Orduan, hori kanalizatzen ez baldin bada, hori energia horri ez badiogu ematen forma bat baliagarria funtzionala, hor bai gelditu daiteke barruan, ez? Haserrearekin bezala gertatzen denean, ez? Haserre asko baldin badugu edo haserre bizia baldin badugu eta ez badegu kanalizatzen, korrika egiten, negar egiten, norbaiti oihuka egiten, ez? Askotan horrela kanalizatzen dugu, funtzionala ez bada ere, da mingarria izan badeteke, horrela kanalizatzen dugu. Hori ez badegu egiten, gorputzean gelditzen da, ez da estresarekin berdina. Orduan, hemen, asko, bezakit entzun dezuen noizbait estres ona edo estres txarrari buruz ez, nik pentsatzen nuen estresa beti zela txarra. Nik ere. Adituek, berriz ere esango dut, eta ez naiz inoiz, espero dut inoiz ez aspertzea hau esaten, emozioak eta sentimenduak ez dira onak edo txarrak, beharrezkoak dira, estresa ere beharrezkoa da. Estresa bizitzen ari baldin bagera, beharrezkoa delako izango da. Gero ikusiko dugu, zergatik edo ze adaptazio dago horrez, askotan igual beharrezkoa da gure buruan dagoen ideia batengatik, eta ez benetan errealitatean gertatzen ari den zerbaitengatik, hori beste gauza bada. Baina buruan baldin badago ideia bat, ni sobre energia bat behar dudala, hori ere landu daiteke. Orduan, adituek bai esan zuten nolabait dagoela estres ona edo funtzionala edo baliagarria, eta estres txarra edo ez funtzionala edo ez baliagarria. Estres on horri edo funtzionalari estres deitzen zaio, estresa, eta estres txarrari edo disfuntzionalari distresa. Distresa. Bai, asko, niri grazia handia egite hitzonek, eta horregatik gogoratzen, eustresaz ezain beste, baina distresaz bai. Bueno, ze esan nahi du honek, eustres horrek, baliagarria zaigun estresa, da nolabait, egoera hori kudeatzeko baliabideak ditudala sentitzen dudanean, ez? Hau kudeatu dezaket, ez? Nik askotan esan dut, niri honera etortzea estresatu egiten nau. Egin batean, ez? Gai bat prestatu behar dut, etortzen naiz, aurpegia ematen dut, zuzenean gaude, kontuzuna, berze esaten duzun, zerrez, bada, niretzako estresantea den zerbait. Estres bat, hasieran estresanteagoa zen orain baino. Zergatik? Baliabideak gehiago ditudala sentitzen dudalako nolabait, ez? Urteak dira, kamera baten aurrean nahiko eroso sentitzen naiz, zuekin ere bai, eta horrek egiten du, ni lasaiago etortzea estres puntu maila batekin, baina esango nuke estres bat dela, zeni sentitzen dut, kudeatu dezakedala baliabideak eta tresnak, eta bai, nolabait, ni hazi egiten naiz honekin, ze gehiago ikasten dut, ere bai, eta estresaren beste ezaugarri bat da, nik erabakitzen dudan zerbait da. Vale? Ezaugarri horiek baldin baditu bizitzen ari zaren estresa, nolabait onura bat bizitzen, estresa bada ere, zerbait aportatzen dizu, zerbait ikasten duzu, eta baliagarria zaizu. Kontran, distres batek edo baliagarria ezagun estresa izango litzake, sentitzen dut ez dudala baliabideak, ez ditudala baliabideak horri aurre egiteko edo hori kudeatzeko, estres hori kudeatzeko, ez dut erabaki hau
inposatua da, igual lanean, ez dakiz ze egin behar dezu, ez dakiz ze informe egin behar dituzu, edo ez dakiz ze elkarrizketa, edo zerbait erabaki ez dezuna nolabait, eta inposatua dena, ez? Ezin dut hori kudeatu, ez ditut baliabide nahikoak, eta ez dut hori, ez dakit zer egin, ezin dut hori kudeatu. Hor bai, estresak nolabait egiten digu kontra, esango genuke, ez? Edo egin dezake kontra. Orduan, bueno, hori ere bai fijatzea bakoitza nola bizitzen ari den estres hori lagunduko du. Ze agian distresean gaudenean, ez? Edo distres hori bizitzen ari garenean, baliabide nahikoak ez ditugula sentitzen baldin badegu, hor agian kateatuta gelditzen da, ez badegu hori kanalizatzen kanpora, ez? Bukaeran ikusiko dugu aber zer egin dezakegun hori kudeatzeko, baino bai, esan estresa emozio guztiak bezala oso pertsonala dela. Bai, eta interesgarriena niretzako da emozio guztiekin bezala berriz ere bakoitzak begiratzea nola bizitzen dut nik estresa. Zezuek, adibidez, noizbait bizi izan dezu estresa. Bai, noski. Ze ondo, bizirik zaudete. Bizirik gaude. Bizirik zaudete eta konstiente zaudete. Ze askotan, zakit hau gertatu zaizuen, kanpotik jaso dezue, estresatuta zaude. Baina ez zarete zue, eta horre esate ostras, egian bai, edo kontran esate zue. Ez dago estresatuta! Ez, hori askotan gertatzen da, ez? Haserreekin, beldurrarekin eta bar, ez? Ukatu egiten dugula, ze estresak nola energia asko ematen digun, oso funtzional gaude, oso kanporaka gaude gauzak egiten, eta askotan deskonektatu egiten gara gu nola gauden hortik. Eta nola kanporaka gaude gauzak egiten, hau egin behar dut bestea, ez gara konturatzen igual egunetan, ez? Baina kanpotik esatezu, Nire aurten pasatzait hori, aurtengo udaberrian. Udaberrian lankarga asko, lotu zitzaion horri gero udan ere Frantziako turra eskaini berri izan genuen, eguneroko kontakizunak izaten dira, aparte beste lan karga batzuk ere bai, eta ez dakiz emate egun jarraian, segido lanean, eta hasieran ondo, esaten duzu, ondo, Ondo, gaztea naiz. Ez, bueno, hori ez dut nik esan, Bai, eta ematen dizu, nola gehiagizko energia bat degun, ematen du, honekin aldet. Eta egia da, hasieran, honekin aldegu, baino denboran luzatzen baldin bada, ezin dugu, da, lo egiten ez badegu bezala. Lehenengo egunetan, edo lehenengo orduetan ondo, baina gero lo egin behar dugu, eskantxetu behar dugu, estresarekin hori gertatzen. Eta inguruko jendeak, bolarako gora dara mazu, eta ez dakizer, eta badakizer, eta Eta iritsi ziren uztaileko azken egunak, eta ez ninduen aguantatzen, ez da nire itzalak ere. Eta momentu batean, nire buruak klik egin zuen, eta esan nuen, ostia, egia da. Ez du nire burua aguantatzen, ez du dinurra aguantatzen, eta jendeak konturatzen ari da, inaguantable nagoela. Eta jendeak esate zizun? Esan zizun norbaitek? Jasan ezin zaude? Jasan ezin dengoela ez, baina modu zuzenean ez, baina bai geratu beharra daukazu, roskaz pasata zaude, eta nire buruan klak egin momentu baten egin nuen, esan roskaz pasata nago. Eta etzen polita izan hola garbi esateko. Sentsazio horretarari, momentu hori, etzen batera atsegina izan. Eta sentsazio hori eta gero aukera izan zenun hori lantzeko? Bai, esan nahi dut, gauza asko osnartu nituen, ez? Esperientzia horretatik, eta, bueno, errepikatu behar ez diren gauza batzuk, uste dut ondorio batzuk atera ditu dala, eta ez dakit, ikasi dudan horrek, espero dut, berriz ere, datorren urtean, antzeko egoeraren bat tokatzea baldin bada, beste modu batera kudeatzeko erramientak uste dut atera ditu dala, beraz, saiatuko naiz. Datorren urtean garai honetan igual berdin esango dizuet, baina espero dut ez uste dut beste modu batera, beste alerta batzuk edo ja nere buruari jarri dizkio dala, muga hemen dago, eta jazta. Ze polita hori esatea, ze askotan konturatzen garenean, ikusten dugunean nola gauden, eta era estresante batean bizitzen ari bagara, mina egiten duzuk diozun bezala, ostras, egia da, roskaz pasatzen nago, ia bete batzuk dira, jendea igual ez dut ondo tratatu, nire burua ez da, baina horrek, ikusteak ematen digu aukera gure burua zaintzeko, eta esateko, ze ikasi dezaket hemendik urrengo baterako, ze baliabidea etea ditudan, nire buruan gehiago, ez daki sinistu edo, ze esaten dugun bezala, estresa bihurtzen da
funtzionala positibo edo erabilgarrian sinisten dugunean egoera kudeatzeko tresnak eta baliabideak ditugunean edo gure buruan sinisten dugunean nola baitez. Eta hori ikusten dugunean aldatzen da nola bizitzen dugun egoera eta nola bizitzen dugun estres hori ere bai. Zu adibidez, ezakite Goiure Diunek, nola zarete estresatuak? Nola zaudete? Ui. Ni jasan ezina naiz. Baina jasan ezina esan nahi du. Orokorrean, ni ja bordea naiz izatez, ezin da narekin hitz egin. Ezin da zurekin hitz egin? Edo zer gauzak molestatzen dit. Vale. Minimoak molestatzen dit, orduan asarretzen naiz edo zeinekin. Dela mugitu diazu hemen daukaten liburua milimetro bat, eta nik hor nahi nun, asarretzen naiz. Eta orokorrean adibidez, ni soinuekin naiz oso sensiblea, ijaterako orduan, edo plastiko soinuekin, eta asko molestatzen diate, estresa daukadenean, ezin dut inorrekin jan ondoan, edo norbait baldin badukat ondoan txiklea mastikatzen, naiz eta hoa itxita duki, junin behar naiz gelatik. Bai naiz oso irasziblea. Interesantea. Aprobetxetzen esan dezuna, ikusten dut hemen, adibidez, entzuleak galdetu duen bezala, zure jarrera hori, borde izate hori, edo utzi bakean, edo nola bait ere estresaren kanalizazio bada. Estresa ez badegu kanalizatzen eta askatzen, gehiagizko energia hori erabili dugu lanerako, erabili dugu bizitzarako, dugun egoera hori kudeatzeko nola bait, baina nolabait energia hori hor gelditzen da, apurroiek hor gelditzen dira, orduan kirola egiten, masaje bat ematen, arnasketa batzuk egiten, kanpora, barrura bueltatzen, hor energia hori nolabait kanalizatu egiten da, egiten dugu klak energiarekin, eta iraszible egote hori berez lasaitu egingo litzak, ez? Horregatik garrantzitsua da ere ikustea ezagutza gure buruan nola gauden, esateko, ostria, hirugarren zaunkada ematen dio norbaiti, ez? Edo ja, hirugarren aldiz norbait ikusten duela txiklea jaten eta bani joa, igual hau kanalizatu behar dut, bakoitza ikusiko du ere nola. Eta komunikatzearen garrantzia zen, niri gertatzen zait batzutan oso estresatutan nagonean eta agian, gertatu daiteke hemen nago eta estresatutan nago eta nago hango mailan eserita eta ordenagailuarekin eta denboraz larri eta egin behar dira A, B eta D eta E eta F eta etortzen zait norbait lankide bat galdezka edo ez dakit zer kontatzera normala den bezala, ez? Baina agian egun hortan hain estresatuta nago molestatu egiten didala eta pentsatzen batzuetan gertatzen zait pentsatzen dudala. Baina nola ez da ari konturatzen amarrak bi gutxi direla eta ni oraindik tekleatzen ari naizela superagerikoa da estres momentu bat dela, ze ari da komentatzen ez dakit, lanpara ez dala pizten. Ezin dut lanpara kudeatu orain, estresatuta nago eta orduan estresak sortzen dit hori, baina nola ez dago konturatzen ari estresatutan nagoela. Bueno, hori ez, baina gero ez dut esaten aizu ez alduzu ikusten, edo aizu ikusten nauzunean horrela nagoela, mesedez ez egin hau, edo hau, eta hori egin beharko genuke. Bai, beti ere komunikatzea gure inguruan dagoen jendeari konfiantzazkoa, edo gurekin, egunero diardun jendeari komunikatzea, pixkat, edo behaiek ere gu ezagutzea, horrela nagonean mesedez esan hau, bestela piztu egiten naiz, eta guk horren ardura ere hartzea laguntzen du. Justo, aipatu dituzuen estresaren sintoma horiek, nolabait dira sintoma, agertzen diren sintoma fisiko ez, barkatu, psikologiko edo emozionalak, ez? Ze estresak nola ateratzen gaitun gure normalitatetik nolabait, ez? Gure ohituren edo gure egunerokotasunetik ateratzen gaitu energia gehiago piztuz eta sobreesfortzu hortan, beste pertsona bat, ez? Bilakatzen gara, komilen artean esaten dut, ez? Pertsona berdina gara, baino beste jokaera batzuk ere edo ditugu, eta horrere ikusten dugu nola gure sintoma edo ohiturak ere aldatu egiten dira, sintomatologia ezberdina izaten. Eta hor egon daitezke bakoitza bereak izan da, baino sintoma ezberdinak, ez? Ohituren aldaketa batzuk, ez? Ni adibidez, esango nuke gutxiago jaten dudala.
estresatuta nagoenean, okerrago egiten dut lo, esnatu egiten naiz goizoko 5:00, normalean 5:00 izaten da, nire estresatuta nagoenean 5:00 esnatu egiten naiz. Beti 5:00? Normalean bai. Kuriosoa da, ez dakit nik uste hor fisiologikoki daudela organoen zerbait eta niri estresa piztu egiten zait. Badago pelikula bat beldurrezkoa 3:04 goizeko ordu txikitan, ez? 3:04 esnatu egiten da aita gauero, 3:04 direnean, eta gauza gertatzen dira, ez? Eta gauzatxoak gertatzen dira. Eta orduan, noizbait gertatu izan zaidanean, gauerdien esnatu edo horrela, eta ordulariari begiratu eta 3:04, beldurtzen naiz. Claro. Zuretzat hori da posterdiak. Etzako da posterdiak, baina esatetet, bale, estresatuta zaude, eta aprobetxatzen eta gauzak egiten ditut. Azkarrago ibiltzen naiz, horiek izango dira nolabiteko ohituren aldaketak. Horre ere fijatzea, bale, ze egiten den nire ohituretatik kanpo dagona, ez? Ze normalan patroiak ditugu, emozionalki. Orduan, estresatuta gaudenean patroi horiek, piztu egiten dira. Badaude sintoma fisikoak, ez, tripako mina izaten dut, normalean asko juten da tripetara ere bai, igual buruko minak, antxietate gehiago, ez, arnaz estuka ibiltzen naiz, hor, badaude ere sintoma ezberdinak, bakoitzak bereak eta nola oso pertsonala den emozio guztiak bezala, hor ere fijatu gaitezke, ez? Eta gero, sintoma psikologiko edo emozionalak ere bai, hori, irastibleago egotea, frustratuagoak, ez, nola ematen du denbora ez dakagula ezer egiteko gauza pila bat egiten dugu, ez gea iristen, eta ez naiz iriste horretan, askotan, gauza gehiago ezin ditut egin, ez? Orduan, lehenengo puntua bai esango nuke estres hori kudeatzeko lehenengo jakin behar dugu estresatuta gaudela. Eta askotan, esan dugun bezala, ez dakigu estresaren ezaugarrietako bat da, gu ez konturatzea estresatuta gaudela. Orduan, hor begiratzea, nolakoa naiz, ni estresatuta nagoenean lagunduko digu. Bai, nero ohituretatik zer egiten dut, edo nola aldatzen dira nero ohiturak, nola fisikoki nola nagoen ere, trepako minak, azala igual lehortu egiten zait, pupak ateatzen zaizkit, ortzueloak, olako sintoma ezberdina daude, eta gero ere bai, emozionalki, nola gauden, uste, justo zuek 3 esan dezuen emozionalki ez, 3 gauzatxo, hor ikusi dezakegu, eta ez badegu ikusten igual kanpotik ere esate digute, nola zaude azken aldean, ez? Eta hor ere, beti ere, irekita izatea teori, jendeak ere nola ikusten gaituen, interesantea da. Gu ere, gero ez matxakatzeko honekin, baizik eta esateko, estresatuta nago, egia da, hau gertatzen den ari zait, lanean, bizitzan, nire inguruan, igual ez zuzenki guri, baina gure inguruan, ez dakit, pixukidekin bizi baldimazea, eta zure pixukide guztiak azterketan daude, zu ez bazaude ere, eta etxean baldima dago estres ambiente hori, gian zu ere hori jasaten ari zara, ez? Edo besteak beste, beste hainbat kontu. Gertatu zaizuen noizait kontrakoa, sentitzea estresatuta egon beharko nuke, eta ez nago, adibidez, azterketa garaia da, eta ikusten dituzu zure taldekideak oso estresatuta, eta zu ez zaude estresatuta. Eta gaizki sentitzen zara, ez zaudorako estresatuta. Hori niri gertatu zait. Bai, niri pasa izan zait. Eta gainera agian horbaitek esan egiten dizu. Baina nolatan ez zaude estresatuta. Eta horrek ez dakit estresa den sortzen duena, baina sortzen du. Alerta bat pizten da, nola baita, ostras, agian nela egon barko nintzake, ez, lasai eginago. Baina horiek dira, nik uste eta askotan, batzutan ere hitz egin degula hemen, ez, izakiz sozialak garen ez, gure emozio edo aldarte emozionala ez datorrenean egoerarekin bat edo besteek sentitzen dutenarekin bat, egoera zehatz baten aurrean, alarma pizten zaigu. Agian zerbait gertatzen ari zait. Ze gure primitiboki jotzen dugu besteak bezala egotea. Ez, askotan da, ni besteak bezala, ez nahi pasar desapercibida, ez, esaten den hori. Horrela talde sentitzen garelako ere bai. Doluarekin ikusi dut hori gertatzen, baita ere, zerbait gertatu da, eta ingurukoak tristea daude, eta zu agian etzara puntu horretara iritsi, agian oraindik ez zuzulako asumitu gertatu dena, baina esaten duzu, nik ere etxean geratu beharko dut, edo, ez naiz joango kontzertu batera, porque, claro,
Berez, egon beharko nuke negarrez logelan. Bai, eta oso soziala garenez ere egoerara adaptatzen gera, naiz eta gu hori sentitu edo ez behar izan. Orduan, horre ere bai, badator gure buru hori esaten, ai ama, agian honela egon beharko nintzake, baina badakigu ez garela egon beharko, ez degula egon behar X egoerara, edo X sentitzen, baizik eta bakoitza sentitzen duguna hori da sentitzen ari garena, eta ongi etorria, eta onartzen dugu, eta honekin goaz, ez? Orduan, jakinda nola gauden emozionalki estres horretan, sentsibleak izan hori ikusteko, sentitzeko eta gero hori kudeatzeko. Nik esango nukera nola estresa dan gehiegizko energia hori izatea, eseri, arnasa hartu, konektatu barruarekin ze hori eginda, seguraski nekera joko dugu, ez? Eta gure gorputza ja nola alertatik gelditzen garenean ja alertan ez gaude, estresak alertan mantentzen gaitu, gure gorputza egingo dugu seguraski bum, eta txof geldituko gera, eta hor ja bakoitzak behar duena. Ez bagera iristen horrera, kirola egin zerbait fisikoki ja roskaz pasata bagaude ere, klak egiten diguna, eta ja, ohera jun gaitezkena deskantzezen. Eta baldin badakigu estres egoera hori mantendu egingo dela, eta adaptatiboa denez, arnasa hartu, gutxinaka, buruari ere esan, gutxinaka egiten ari zarela, aldezuna, eta deskantzatu aldezunean, negar egin aldezunean, oiukatu igual ez ondokoari eta kojinari, eta horrekin kudeatu. Zurekin denbora azkar pasatzen dela, goizeko 11 direla, eta estudio zentraletara joan behar dugula, azken ordua ezagutzera Egoi Belategiren eskutik. Egunon, Egoi? Egunon baita zui ere, goizeko 11 puntuan eta aste bururoko balantze lazarrarekin gatuzela, tuterako udaltzainek, gizon bat atxilotu zuelako, atzo iluntzean indarkeria matxista delitu bat egotzita. Tuterako udaltzengoak eman du jakitera igande arratsaldean emakume batek dei egin ziela ohartaraziz senarrak eraso egin ziola, eta jarraian etxetik alde egin zuela. Handik minutu batzuetara gizona topatu eta atxilotu zuten udaltzainek. Komisaldegira eraman zuten epaileren esku gelditzeko zain, horixe dugu honen inguruko azken xehetasuna, azken datua baita ere gogora ekarri behar, Mario López Loentek Gernikako kirol arduraduna salatu dutela ere 13 urteko neska bati sexu abusu jarraituak egiteagatik. Horren berri izan ostean Espainiako Saskibaloi Federazioak lehiatzeko baimena kendu dio, eta orain klubak ere kargu gabetu du erabat. 11 urtez, Loentek Gernikako entrenatzaile izan zena, ikertzen ari dira esan bezala, 13 urteko neska bati sexu abusuak egitea egotzeta. Klubean ardura postuak izaten jarraitzen zuen horren ostean ere, salaketaren berri izan ostean ere, eta taldeko kirol arduraduna izan zen atzo kargu gabetu zuten arte. El País egunkariak argitaratu duenaren arabera, Lopezi egozten diote 1998an hasita, 13 urte zituen neska bati sexu abusuak egitea 3 urtez jarraian. Instrukzio epaileren erabakiaren zain dago une honetan. Garai hartan biktima Lopezek entrenatzen zuen Saskibaloi taldeko kidea zen, lehenik Allende Salazar ikastetxean eta jarraian Loentek Gernikan bertan. Erasoak hasi zirenean esandakoa, erasotzaileak 31 urte zituela, neskek 13 ondorioz 18 urteko ezberdintasuna bien artean. Salaketa iazko ekainean jarri zuten Gernikako epaitegi batean, eta horren arabera sexu abusuak jasateaz gain etengabeak izan ziren mehatxuak eta bere gaineko kontrola. Lehen erasoa 1998ko uztailean gertatu zen, Lopezek biktima Saskibaloi partida bat ikustera gonbidatu eta bularrean eskua sartu zionean. Hortik aurrera esandakoa jarraituak izan zirela sexu abusu horiek. Tira erreakzio bila esan behar, Gernika Lumoko sare feministak berehala deitu zuela atzoko egunez mobilizatzera, gaur arratsalderako jarri dute hitzordua 7etan zehazki Gernikako pasealekutik abiatuta. Eta lan kontuekin amaituko dugula esanez, igande honetako lan uzten ostean, bigarren greba eguna dutela gaurkoa Trapagarango Amazonen. Lan hitzarmen propio eta duinaren aldeari dira mobilizatzen urtarrilaren 3, 4 eta 5 beste 3 greba egun deituta dituzte. Ezkerraldeko Trapagaran herrian du Amazon banaketa multinazional
nazional estatu batuarrak bere zentro logistikoetako bat eta zabaldu zuten unetik euren lan baldintzak hobetzeko exigitu izan dute langileek. Hauexek dira plantillaren aldarrikapen nagusiak, kapilaren araberako soldata igoerak erosteko almena bermatze helburu, jaiegunetan, larunbatetan eta igandeetan lan egiteagatik soldataren ehuneko 75ko igoera, kontratu partzialetan astean gutxienez 24 orduko eta hilabetean 96 orduko lanaldia bermatuta edukitzea eta urtean gutxienez 22 opor egun izatea langile bakoitzak. 11:03 minutu ditugula, errepidetara ere begira jarri beharko dugula, lehenik eta behin aipatuz, ohiko autopilaketak amaitutzat jo dituztela Bilbo inguruan. Horrekin batera, azken orduko garrantzitsuena nazional bat errepidetik datorkigu, izan ere, bertan, Lasarte Orien eta Irunerako norantzan, kamioi batek su hartu du errepidea itxi behar izan dute, hori duela ordu erdi inguru eta badirudi ez dutela zabaldu oraindik ere. Kamioi eta kotxe baten arteko istripua ere emanda esan behar, Gipuzkoa 636 errepidean, kasu honetan Errenteria Oreretan. Bertan ere errepidea itxita bi norantzetan eta ondoriozko autopilaketak osatu direla. Amaitzeko, nazional 121A errepidean gaur goizean, Zaisako biribilgunaren inguruan Irunen osatutako autopilaketez esan behar, horiek dagoeneko amaitutzat jo dituela trafiko zuzendaritzak. Puntu guztietan mesedez, arretaz eta pazientzia ez gidatu, guraletik onaino eguerdiko 12etan izango gara bueltan informazioaren ariaren bigarren edizioan, eta ordura arte, gozatu bigarren kafeaz. Eskerrik asko Egoi, guk aurrera egingo dugu, txiri buelta emateko ordua iritsi da, baina hasi aurretik musika pixka bat entzungo dugu. Badirudi mundu guztiak dakiela nora doan, hainazkarko horrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina denek espero dute mireria eta ni beste egun batez isilik. Denok begira bestearen atarira zenbat dira, zer da zerretan ari dira eta zein egin zuk inon, zure kabiaz ez zu aitz guztiak gezu rezkoak dira. Son de mentira. Bueno, guk mentirarik ez, esan dugu txiri buelta eman behar dugula, eta txiri buelta emateko pres gaude Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialderekin. Egunon, Josune? Egunon, talde, zer moduz? Bueno, gaur pixka bat tristez, azkeneko aldiz zurekin egon ginenean, aurrez aurre egon ginean, eta gaur berriro itzultzera, gure kafe telematikora, hori pixka tristea da. Bai, ez dago zabera, besteleko epeltasun batekin hitz egin genuen, ez? Horre Durangoko azokan. Bueno, gu arnaz estulka llegatu ginen, Goiuri, justo zuek saioa maitzear zenutela, eta hortxe gure arte, gure artea, hori falta zaiten eri gaur artea. Astelen goizea, gure ikuskizuna egin eta gero, hortxea llegatu ginen, bai, oso gustora. Hementxe nator, abertzuen indarrarekin edo bigarren kafe honekin, gaur txiri buelta egiterik dugun, ze benetan, hainbeste egun jarraian lanian, Badut oporra behar ditut. Triste egoteko, Josune. Zer? Badaukadala beste arrazoi bat triste egoteko. Ze gertatu da, ez larritu, bota. Irakurri nuela aurrekoan Zeledonen izena, eta Zeledonen izena etzelako Josune Belez de Mendizabal, eta guk hemen aipatu genuen agian Josunek izan behartzuela Zeledon. Ni nagusi nagorretarako, nahiko heldua. Horre plaza gurutzatzeko jendez gainezka, bega. Ez nahikoa dauka taberna batean dantza egitearekin, hor? Jazta, horrekin ja nahikoa. Bai, egia da, atera da, egun hauetan irakurri dut, orain buruz nuke jakingo esaten, baina, da mutil gazte bat, musikan ere ibiltzen dena, Iñaki Keresazu. Hori da. 28 urteko Gasteiztarra. Así que badaukagu, ni harritu ninduena izan zen, nolabait hemen zuekin ibili gara horri buruz hitz egiten, eta aukera ezberdinak irekitzen zirela, bai izan behar zuela bluesa eta neska taldeko norbait, Zeledonen lekuko hartzen zuena, baina bazegoen ere beste eztabaida bat, eta zen, ea ez ote zen izango neska.
Bai. Eta gero horre eztabaida hori diluitu eginda eta edo behintzat nik ez dut jarraitu alakorik eta jazta izena bota dute eta bueno, bai, pixkat esan nuen nahi ba, falta izan zaite erdiko kapituloa neri, baina bueno, gertatu zaigu pixka bat antzekoa lehendakari gaiekin, ezta? Bai. Pentsatzen genuela bai EAJak eta bai Euskal Herria Bilduk agian emakume bat aurkeztuko zutela lehendakari gai izateko eta Utxigatik kanpora. Eta ez da gertatu, antzeko, zeledoirekin. Bai, alaxe izan da. Oie, por cierto, venga, emango dizuet gaur eguraldiaren parte. Minen bidez jarraitzen gaituztenok ikusiko duten ere arpila holan pixkat itxia ondo egin du lo, bederatzi ordu iaia, baina esnatzea, bai, pilo bat egiten dut nik. Baina esnatzea kostatu zaite eta gertatzen zait hau batez ere eguzki falta somatzen dudanean. Ez dakit zuenean nola egongo den, baina hemen, ikusterik den. Ikusten dugu. Belainoa, Belainoa, bai. Desente ikusten da, igual kamaratik dagoena baino gutxio, baina itxia, belaino itxia, eta ez dut uste zerotik pasa garenik gaur, 0 gradutik, bai, hemen fresko, hemen gure azala nordikoen parekoa, bueno, batzuena, neria justo zelguestena. Sekulako giro argia dago, erabat garbi, hemen Julenen atzean nabaritu daiteke pixka bat. Bai, horre egin dut, buru atera dut apur bat, eta urdin ikusten da, hotza kalanta, eguzkietan apur bat goxatuko du, baina pasatxo bat ematiko, mendibueltatxo bat egiteko giro ederra, hemen behintzat. Beitu, atzo, aste honetan ibili naiz Bilbo aldean, aipatu genuen ere bai Durangon izan ginenean, mendi filmen, eta hemen gauza kurioso bat gertatzen da, Bilbon zegoen ere oso eguraldi ederra atzo, eguzkitzu fresko, baina eguzkitzu eta gero ni etorri nintzela autobidetik ikusten dituen zuaitzen kolorez berdinak, bueno, hori udazken giro hori polit-polita, eta hemen Aiurden tunela daukagu, Murgia horraldean, hori pasa, bueno, ja sartu tunela, oso tunel laburra da, baina sartu nintzen eguzkitzu eta atera ja mordorren, ja dana lainotuta, da gauza bat, da bidaiatzea bezala denboran, sartzea tunel batean eta derrepente agertzea, pues, olako xea dugu Araba. Baina, bueno, zer ekarri dizuet gaur, aber, txiribueltan hasten naizela eta galdu egiten naiz. Txiribuelta egin aurretik, aipatuko dugu, gorkak bidali digula, Donostian hotz, Kontxatik pasatzen ari naiz, eta 7 gradu daude hemen. Begira. Ze ondo? Gorka bai bizi. Berra, Inkomparable. Orain bai, uraldiaren iragarpena egin ostean, orain bai, txiribuelta egin behar dugu, Josune. Esai eguzun nola, norekin, zergatik. A ber, ez dakiko Juri zuk izango duzu musika, baina begirame musikarekin abiatuko dugu astelena. Izan ere, ustut urrian, hasi ginenean txiribueltarekin aipatu nizuela, Gazte Talent izeneko lehiaketa bat dugulamen Gasteizen, Jimmy Jazz aretoan baia urteak dira ospatzen dela hori, eta da nolabait, gazteak, 14 eta 35 urte bitarteko gazteek parte hartzen dute horretan, zer eta euren musikarekiko doaiak erakusteko. Eta aurreko abenduaren 4 eta 5 izan ziren ja finalak, eta irabazleak baditugu. Así como me galanta, me tenía secuestrada. Es nintzen bere santa, es nintzen bere dama, que quede claro. No soy tuya, no soy tu nada. Mira y aprende, no me pierdas la pista. Solo os quiero fuera de mi vista, sin intención. Soy la que despista, y eso que no voy de lista. Y así me tienen, me consideran. Dame poder, terrorista. Hortxe dugu. Bai, oso indartsu. Ane Rodríguez Quintana ez baduzu ezagutzen, opari bat da, neska hau, eskenatoki gainean eta kanpoan ere, bai, artista hutsa, berak irabazi du 25 eta 35 urte bitarteko proposamenik onenari saria, Gazte Talent diogun honetan, anekdotaz da bere izen profesionala edo artistikoa, eta entzuten dugun hori zorrai terrorista. Udan aurrez aurre ikusteko aukera izan nuen, kontzertu batean, eta berak azaltzen zuen zertara zetorren abesti hau, ezta? Eta titulua batez ere.
Eta, bueno, pues, oso adierazgarria da be bai, emakumeok batzutan pairatzen ditugun gauzak, eta gero ja are gehiago ja euskalduna izan da, hoixe, ez? Eta kontatzen zuen oso modu bizian eta alaian, berak esaten zuen, batzutan hori gertatu izan zaiola. Eta ustut kokatzen zuela anekdota Madrilen, eta esaten zuen, igual, mutil bat olin saiatu ligatzen, eta berra, ja, utzionazu bakian, eta orduan ja, ez, punk, jartzeizu hori, venga, pues, ala. Zorra, venga, jazta. Eta gaina euskalduna baldin baza, ala, terrorista. Orduan, zer eginanek eta tori. Guatu pixka gehiago entzutera. No me pierdas la pista, solo los quiero fuera de mi vista, sin intención, soy la que despista, y eso que no voy de lista, y así me tienen, me consideran, dame poder, y así me tienen, me consideran, dame poder ser, Oso nahi, Josun eskerrik asko gurera ekartzagatik aztia. Erabiliko dugula, horrelakoak gertatzen zaizkigunean, edo horrelakoen berri eman behar dugunean, erabiliko dugula, ziur naiz. Bai, bueno, eta anerekin apuntatu, elkarrizketa bat daukazu ez, da oso kaineroa. Berez, naparra da, baina aspaldian jamen Gasteizen bizi dela, eta izugarri maite dugu. Anek ere, eta hoia gure barruko txutxumutxua dira, baina aukera izan nuen antzerkia berarekin egiten, eskolan ikasi genuen elkarrekin, eta maravillosa, ni maite mendutan nago anerekin, beraz, horre, arribitxi bat, bale? Zuentzako. Ondo, apuntatuta, zalantzarik gabe. Bai, bueno, eta gero, gazte talento honetan ere, hauen musikarik ez dut topatu, baina mehatxu taldeak ere irabazi zuen 14 eta 24 urte bitarteko beste modalitate batean, bai? Hemen Aitzo, Lander eta Pablo, hoiek dira metal taldea osatzen dutenak. Orduan, gazte talent sari hoiek, eman ziren ja duela, 2 asteburu, galdutan agonia, abendua oso kargatuta etorri da, baina bai, 4 eta 5, nun eta Jimmy Jazen, ze por cierto, Jimmy Jazaretoak 15 urte bete ditu, horrek esan nahi du, bai, adierazten duela zezarra naizen. Bai, zema dantza egin dugun handik. Bai, hemen Gasteizen ospakizunetan gaude, ze baratzaretoak ere 10 urte bete ditu, asteburuan, eta pentsa hor ere ikasteko aukera izan nuen, eta baina nintzen egon jaian, ikusi dut Instagramen izugarrizko konga ederra egin zutela kalian. Eta besteak beste, gonbidatu asko izan zituzten, Itziar Rekalde, Javi Barandiaran, Txubio Fernandez de Jauregi, bueno, ibili dira, oso ondo pasatzen, beste batzuk lana genuen bitartean, baina, oie, ederto. Itziar Rekalde daiteke, kultura hitz egiten dugunean gehien errepikatzen den izena. Hemen gure gonbidatuei beti galdetu eta erreferentengatik eta naiz eta, bueno, leku desberdinetako gonbidatuak, eta disiplina desberdinetakoak eta galdetu eta dena, bueno, bida eske Itziar Rekaldek behin esan zidan edo eske Itziar Rekalde ikusi nuen eta Itziar Rekalde? Itziar Rekalde handia da, bai, eta referente, bueno, kontaketetan ikaragarria, gainera ibili da azken hilabetean, ez dakit, Kolombian izan zen, igual ari naiz pixkat gaizki kokatzen, baina bai, Kolombian izan zen uda partean, eta azken hilabetean ez dakit nora junden, eta hortikan ibiltzen da munduan zehar, kontaketetan. Eta Itziarrenik eskerrak ere eman dizkiot, berak ezagutarazi zidalako Aulestiko arte dramako jardunaldiak, nun arte eszenikoetan sartzen zaren buruz belarri 8 bat egun, eta berak, ni justo hori zalean nintzela antzerkian, baina orduan kazetaritzan neon 100%, berak esan zian, jo Josune, nik hau egingo nuke, eta bitu kasu inion, eta horri esker besteak beste, nire bizimodua ere aldatu zen, Itziar Rekalden, bai, eta gaina ikusi dut zuenean ere, bigarren kafean izan zen utela Odei, ez da? Odei da ipuin kontalaria, ez da geta bizena zein den, baina... Odei ipuin kontalaria, barkatu, Odei Arregi, bai. Bai, hau hori da, Arregi, bai, ez da nahi zen. Astean egon zen, bai.
Bai, pues, Odei eta Itziar ere elkarrekin ari dira Arabazan izeneko elkartean, non kontaketari eta ahoskotasunari heldu dioten, besteak beste gure Ane Gebara Maitiarekin, Ane Arrugaeta, eta hortxe dago Araban talde potente bat, kontaketak egiten. Ipuin kontaketa esan nuen behin, eta esan zian Itziarrek. Josune, ez gara ipuin kontalaria bakarrik. Ez dugu bakarrik ipuina kontatzen. Bale. Beraz, ahoskotasunak badauka beste puntu bat, beste ondare bat, kulturala. Eta, aizue, ni animatzen naiz pilo bat zuekin. Bla, bla, bla jartzen naiz, txor. Osan da. Eta bakarrik gehatzen naiz. Kontatuko izuet amaitzeko, nahi baduzue. Gazteizen zer daukagu Gabonetan. Ospakizun edo opari, ez? Gabonetan. Opari buruz asko hitz egiten da. Esan behar nuen, hemen Julenen atzean, hemen gure estudioaren, gure laborategiaren parean, badagoela jostailu denda bat, eta hain justu gaur goizean esan dietela lankidei, harritutan nengoela, jostailu dendan etze bielako jende asko. Gabonak izaten dira, eta Gabonetan jende ibilioi da, eta gaur etze biela jende asko. Ez dakit zergatik esan dudan, hori aipatu eta 2 minututara denda bete egin da, eta hemen daude Olentzeroren laguntzaileak ilara egiten jostailu dendan, eta dago gainezka. Honek ematen du, zetakek Durangoko azokan zuen ilara. Horrelakoa gutxi gora bera, Etzaratzu izango Gabonetako elfoietako bat eta informazio ekstra daukazu, Goiuri, esan duzu, ez dago beteta eta derrepentean, pum, begira! Belarriak. Belarriak edo adarrak edo zeda hori. Belarriak edo elur orain baten adarrak dira hau. Ni Josune oso gabonzalea naiz. Gehiegi, esan izan didate, gehiegizkoa omen da, baina eta nola laborategia ez zidaten uzten, apaintzen, behintzat nire burua apaintzen dut, elur oreinekin. Por cierto, beste egunean, eta bitxu horren arira, Baratzako urte hurren aipatu dugu, horre arte eszenikoak lantzen den aretoa da, hemen Gasteizen Aldabe plazatxoan, eta eskatu zizkiguten sorpresa moduan, egin bideoren bat edo beste, eta ni nengoen ziku, sormena, egun hauetan estresa ez da ona, sormenerako, eta esan duen inguz bideo bat, eta zuk ekarri dituzun oreinen adar hoien kontura, nik egin nuen Rudolf oreina, ekarri nuen. Oso da oreinaren egitea, ni dauzkan esku handiekin adarrak eta hortxe ibili nintzen abesten, goratzen duzue uda baten, ez dakize uda zen hau, baina elbenau. Egin nuen moldatu eta bertsolaritzan, desde luego, 10 bat ez dut aterako, baina, oreina, eta hori, abestu nien, bideotxo bat, eta jazta, apainduta, sormena, eskas, ailegatzen da abenduaren amaierara. Josune, adina, ez dakit gehiago adierazu duzun, 2015 urte hurrenarekin, edo elbenao kantarekin, Del tractor amarillo, ni hablamos, ez da? Venga, pues holaxe. Holaxe doa bizitza aurrera. Nik amaituko dut kontatzen, hori, oparien kontura, nik esan dut oso pari ona izan daitekela Gasteiz atortzea Gabonetan, eta nik badakizu beti nire arlora, baina arte eszenikoen inguruko programa, oso sakona dago eta oso oparoa. Hemen beti izaten dugu batetik, bi programa, ez? Batetik mostrenka aretoan egiten dena, Alde Zaharreko gelatxo bat alternatiba deitzen zaien hoiei, ze dia txikiak, beltzak, estuak, eta komuna dago ia. Eskenatokiaren ondoan, horri deitzen zaio alternatiba, mostrenkak beti antolatzen ditu bere jardunaldi mostrenkoak. Eta hortxe, hasi zan, ostiralean Daniel Higienikorekin, olako kantaldi bertso improvisatuak, olako zerbait, olako kantak, eta hortikan aurrera, abenduaren 30 arte, mostrenkan izango dituzue nahi beste moduko ikuskizunak, laburrak, luzeak, bakarkakoak, taldekoak, eta leku askotatik ekarretakoak, batzuk euskaz, beste batzuk gaztelaniaz. Eta aprobetxatuko, esatera, Greta García,
Agatha Garcia ere etorriko dela. Neska honek egiten ditu olako antzerkiak eta, baina hortaz aparte liburu bat idatzi du Solo quería bailar, hau aholkatzen dizuet, ez dakit ezagutzen duzuen, baina oso barregarria da, barritzen duzu, baina ez duzu, ostras, gogorra da. Eta pixkat burokraziaren kontra aritzen den neska baten ondorioak dira, andaluzez dago kontauta, idatzita, holan, atetarapika irakurtzen eta holan, kostatzen da, batzutan, atxe asko hauzka, tarteka, eta neska hau, marabila bada, ezagutu genuen Logroñon izan zen festival batean, bere liburua ederra da, eta Gasteizko jardunaldietan egongo da bai. Olentzarri eskatzeko modukoa orduan, liburua. Bai, eta barre ingo duzu, Barre tipiko ez duzula, ostras, zelako burrada esan duen, baina egiten duzu, bakizue barrea batzutan, ala baino aurretik handoala. Eta, bueno, hori kontatzen dizuet. Eta amaitzeko beste programa bat, arte eszeniko ilututa, 150 gramo. Hau egiten da Montermoso jauregian, eta esan guztu, ze izen arrarua. Bueno, pues hau jaio zen, ja duela urte hainbat, azoka batean, merkatu batean, non postuak, utxik gehatzen jun ziren, eta orduan erabaki zuten, postu hoiek, bai perfumeria, bai arraindegia, bai hori dana, eskenatoki bilakatzea. Eta horregatik ditzen da 150 gramo, 150 gramo, ez? Lotuta pixkat salmenta horrekin. Gaur egun Montermoso jauregian dago, eta hor ere artista pilo bat, formatu txikiko antzeslanak ikusteko aukera egongo da. Beraz, Gasteiz, ikuskizunez betetzen zaigu. Ez da Vigo, baina bueno, Ez da beharrik ere, Ez da beharrik ere, ez. Gu jartzen diogu argia. Bihotzetik dura. Hori da. Eman dugu txiri buelta, Josune Belez de Mendizabalekin, eta aurrera jarraitu behar dugu, ordulariak ere bueltak ematen ditu eta aurrera goaz, Josune. Bai, ni pentsatzen nuen gaur nahiko xiku egon nintzela eta hitziken nuela izango, baina espabilatu naiz. Ez dakit nik zuek lokartu zaituztedan, baina bueno, hola ibiltzen naiz batzutan, dana bota. Hala, pues. Eskerrik asko, asteazkenean gaude, ez? Hori da, esan behar nizun, hasi garela gure kolaboratzaileak agurtzen, esan ez datorren urtera arte, baina zu oraindik ez. Ez, baina asteazkenean hori izango dugu, ez? Asteazkenean bai, baina asteazkenean oraindik urruti dago. Bai, hori etorkizuna da. Urbila, urruna, ertaina, ez dakigu. Bueno, gente, placer bat beti dezala, Placer bat, Josune. Aio. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostia aldea, 83.8. Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 81.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 84.6. Naiz irratia.
Azken hilabeteetan asko azpimarratu dugu Euskal Herriak baduela herri zapalduekiko elkartasuna adierazteko gaitasuna. Txikia izanik ere baduela beste hainbat herriri laguntzeko nahia eta indarra. Hala gertatzen da Sahara herriarekin ere. Urtero biltzen dira hemen arropak, urroeak eta janaria bertara eramateko. Eta urtero egiten dira joan etorriak aiei laguntzeko. Hor daudenean aspaldi betianik. Oihartzunen ere bada Elguatan izeneko elkarte bat. Urtero bidaia egiten duena Saharako kanpalekuetara. Urtero alduten eran laguntza eskaintzen diena. Pasaden abenduaren hasieran hartu zituzten herrietan bildutako materialak eta bidaia egin zuten Ousert kanpalekura. Ez du merezi aukera bat, lau horma zarago. Bertan izan ziren gaur gurean ditugun Olga Leibar eta Naroa Zabaleta. Eta bidaia honen inguruan, eta bertan gertatutakoaren inguruan hitz egitera etorri dira gaur bigarren kafera. Egunon bikote. Egunon. Zer modu zaudete? Ondo, gerturatu beldurri gabe mikrofonora, mugitu, berbalin badezue, egon eroso, ze gu super jatorrakea, eta egon gozate oso gustora. Egia den. Kondenatu zituztenei. Abenduaren hasieran egin zenuten kanpalekutara bidaia, nola iritsi zinetan ara, ze sentsazioarekin zinua zen? Bueno, nire aldetikan esango nuke ez dela aurreneko aldia, ikuten naizela, eta hori dela eta sensazio desberdinak izan arren urtero, ja ez naula hainbeste unkitzen. Behar bada Naroak beste ikuspegi bat izango du delako aurreneko aldia. Bai, niri algak esan duen bezala, lehengo aldia zen. Ni jo nintzen pixkat ideia asko jakin gabe, zen nahi nune bai, aber nola harrapatzen zian denak, orduan bai, sentsazioa bai nerviosa, gogoak bai, aber zerrekin aurkitzen nintzen, azkenean bai herriko jendeakin ginen, orduan bai lasaiago aspektu erretan, eta hola. Eta, bueno, bertara iritsi baino lehen, hala ere prestaketekin hasi beharko zenukete, urtero egiten dezute bidaia hau, nola prestatzen da, zein dira lehen pausoak? Bueno, Elguatan elkarteak baditu programan proiektu desberdinak. Eta bat da bidaiarena. Orduan, irailean, ja hasten gera pentsatzen aldugun jun, talde bat behar dalako, ea badakagun dirua proiektu horiek aurrera eramateko, eta baitare jendea. Gure proiektuak ezin dia egin bakarrik baldimagoaz, honbar dugu taldetxo bat. Orduan, iraiatikan aurre hasten gea prestatzen, gauzoie denak. Geroan gauzatu alizateko. Eta bertara voluntario moduan beraz aurten zenbat joan zeate? Oihartzundik jungea 6. 6 persona. Gero gure arrimoan hurbildu dira beste 3, donostiar bat, beasaindar bat eta ikastegitako bat, eta baita ere Nafarroko beste bat. Laguna geralako eta, interesa badugulako zerbait egiteara. Naroa, zuri zerk tirazizun lehen aldiz pauso hori ematea edo jotea? Ni denbuan ekan ja pentsatua Saharar kanpalekoak nahi nitula bisitatu, eta egun batian, lagun bat dakat mina aurtengokin etorri dela, eta beha komentatu zian aurten jungo zela, eta planteatu nun bajutia, gero ja ideia pasazian, eta azkeneko momentuan berriro eukinun junin berdut, eta idatzi nion minari, justo azkeneko eguna zen apuntatzeko ebai, eta hola, azkenean apuntatu nintzen, eta laxe. Bertara voluntario taldeak joateagin batera zuekin eramaten dezute hainbat material, aurten zer eraman dezute? Materiala asko hemendikan ezin dugu eraman, zeren da azkenean maletak 25 kilo mino gehiago ezin du pisatu, orduan ingeruna zen pixka bat lagunaren lagunei eta adierazi
interesantzi zaigula eramatea, batez ere neguko arropa, Aha. nerabeentzako arropa. Beroki, galtzak, jerseak, kamisetak, eta hori denak bildu genitun, baita ere gure eskuko materiala behin da berriro eskaintzen zidaten, eta orduan sartu nintzen 300 piko kamiseta bertan sartzea, eta gauza hori Hau sartu egin, berda, 300 eta piko bai, kamiseta gero sartzeko. oso ondo kokatu genitun denak. Eta orduan, eraman genitun, 6 baginan, 6 bolso horiek denak 25 kilo bitartean pisatuak, material horrekin. Eta gero han, egin genuna zen pixka bat sailkatu, ze familitara juten ginean, bisitan, badugulako urte askotan sortu dian harreman oso politak hango famili batzuekin, eta han bertan ja, ondu ginean, ezakit, xaskilak bezala egiten, ez da? Hainbeste txaketa, hainbeste jersea, hainbeste galtza, honentzat, ez dakiz zer, familia honetan badaude, ez dakiz zenbat heldu, zenbat aur, zenbat, pixka bat horrela junginan, alik eta orekatuen izatea. Eta kamisetana, esaten du zeren da, bururatu zitzaigun, beste proiektu batan betetz ematen duguna aurrera, azkeneko 12 urtetan da urroearena. Urroeak zergatik, leheno ziren bidoiak. Eta bidoiak urdin batzuk, 1000 litro sartzen zirena. Baina bertakoak, zatik guk hori dena, proiektu guzioiek denak hango udaletxeakin kontutan hartuaz egiten ditugu, esan ziguten, interesantzi zaiela gehiago urroeak. Zergatik, 5.000 litro sartzen dialako bertan. Orduan, nola han ez dago nurik eta kamioi zisternakin hurbiltzen dien, izatea kapazidadia naiz eta 5.000 litro ez bete, baina 1.000 mino gehiago betetzen badituzte, hilabete bateako ura nolapait badakate, ez da orduan, gerozikan azkeneko 2 urtetan, han bertan erosiaz, bidoiak bezala, han erosten ditugu, banatzen ditugu familiei. Orduan, horixe, aprobetxatu genuen bidoiak banatze horri, famili bakoitzari 2 kamiseta emateko. Nola, 150 bidoi genitun banatzeko, bider 2, 300 kamiseta. Holaxe, matematika. Matematika. Eta, material guzti honekin iritsi zineten ara, baina izango dira entzule asko, eta, ni neu bera ere, ez duguna ikusten edo, kanpalekoa bera agian ez dutena ezagutzen, nola deskribatuko zenukete? Nolakoak dira kanpalekoak? Kanpalekoa, nik bai jo minan lehenago, nekan ideia bat buruan, azkenean refuxiatuar kanpaleku bat da, jendiari behaztu iten zaioz, azkenean behaien komunidadiak edo behaien herria bestela sortu dute, azkenean bakoitzak bere etxia daka, hormigoizkoa edo adobe edo dena dela, dendatxo txikia daude bai, gero desierto puro bai, eta animalipila bat, bai, behaien txokitoietan txatarrakin sortzen juztenak, ezagit, esplikatzeko zaila da, bai, nik eba imaginatzen un modu bate argazkitan ikusitat dela, baino behinan beste realitate bada, beste mundu bat, eta ezagit, oso... Nei atentzioa da izen dit, jende berriakin juten izenean, bakoitzari zerbaitek atentzioa deitzen dio, ez? Batzutan koloreak, beste batzutan zikinkeriak, beste batzutan lurralde buseko autobusak ikusten ditugula, beste batetan ertzainaren furgonetak ikusten ditugula, beste batetan nola bizi dian animaliak, dromedarioak daudela eta ez gameluak. Ni aurreneko urtean xok egoera batetan bueltatu nintzen, eta loiun lur hartuta ondoren etxeruntzen ninduala, ezkerreskui behiratzen nun eta esaten nun. Hemengo berde pixka bat baluteke. Animali hoi edena jandezaten. Zeren da, ez dago jaterik, ez dago ezer, ez dago urik, ez dago bizitzerik, baina 48 urte darramazkite. Haien herriska hoietan,
eskolak ere sortu dituzte noski, eta sareetatik jarraituta ikusi zaituztegu eskola ere aritu zeatela. Nolakoak dira haien ikasgelak, zertan aritu zineten haiekin? Bueno, lehengo 3 egunak egon ginen, etorri zen gukin apar bat, patxiku, paiasua dela Bea, eta beste lagun batekin, Alfonso, eta behaiek juten ginen eskolaz eskola, goizetan 2 eskoletara, eta behaiek behaien espektakuloa egiten zuten, umientzako, superongi pasatzen zuten, egia esan, guke bai. Eta eskolak nola dien, pues a ver, adobezkoak, daute zirko gisako bat dakate, patio zabal badakate, eta bueltan gelak daude. Gelak ez dakate argirik. Aulki guk hemen bazter batea botatzen ditugunak orain dela 20 urte, haiek dira, beraien mailak, beraien aulkiak, ezer gutxi behar dute. Irakasle gutxi dago, ume asko, eta ez dakit nola esan, kuadernoak, olako gauzak eta oso gutxi dituzte. Ez dakit, ez du zer ikustekoik hemengo eskola batekin, ezer. Ikusi dut ere, eta niri atentzioa deitu zidan, egun bakoitzeko orrazkera eta kolore bat bultzatzen zietela aurrei, ez da? Hemen arrazoi badaka. Neskak batez ere, Saharar munduan, eta musulmanetan, gehienetan, neskak hile luzea behar dute. Bai? Ez zaio gustatzen hilea moztea. Ez helduei eta ez umei. Orduan, han ere zorriak daude. Orduan, zinta berdea baldin badute gaur, bihar dakate gorrila. Horrek esan nahi du, etxean orraztu egiten dituztela. Urrungoan dakate urdina eta koleta bat. Eta horrek esan nahi du, berriro orraztu dituzte. Orraztu dituzte. Estrategia batzuk dira, ez dakit onak dian edo txarrak dian, minon estrategia. Hala eta guztiz zorriz beteta daude, hemen bezala. Batek ez natu nindun, izar polizariar batek hitz egin zidan, izar polizariar batek Ez, eskolako gaiakin lotuta naroak esan du bezala, urtea darra mazkigu, proiektua, urbidoien proiektua zaparte, eskolatan, 6 eskoletan parte hartzen dugu, ekintza desberdinakin, denetik izan dugu magoak, malabaristak, ekilibristak, antzerkilariak, ginola, dena, ez? Azkeneko 2 urtetan bailasuak, baina, urtero bilatu berri izaten dugu jende berria. Eta juten geha, adin bat konkretua edo adin batzuk tartean sartzen ditugu, segunda ekitaldia ze adinako egokitzen den, eta hortaz aparte juten geha, 6. hori izaten da behar berezitako eskola batera. Eta hor, oso maitatua geha, asko aportatzen saiatzen gehalako. Eta orduan, ongi etorriak izaten geha, bereziki eskola horretan. Aipatu ez dela, basamortua bera da, eta kolore marroia nagusi da, baina naroa nik badakit arte munduan mugitzen zehala. Eta ikusi ditut irudiak kolore pixka bat ere eman diozula, ez, zure aldetik. Bai, hau izan zen, olgakin eukinun lehenengo bilera, bidaia eta ez da hitz egiteko, nila pentsatuanekan noiz Sagara jutema nintzen zeozen nahi nula mural bat, o zeozen nahi nun utzi hor, santzunagatik handena ikusten nahi marroia kolore pixka sartzeko, eta olgari komentatu nion posible izango zen zeozeitia, mural bat edo, eta ideia superrongi ditu zion, eta egon ginen behitzen aber nun alko genunin, zer, segun nuningo dugun gauza bat edo beste bat, eta azkenian behar berezien eskolan, esan ziguten baiet, superados, eta pintura pia bat erosi genuen, orduan zagen, pues igual hasta 2 mural altxugu egin, eta behin genitun, bat barruan, jaima batekin, dromedario batekin, palmera, koloretsua, eta gero sarreran nahi genuen nintzo ze desberdina, igual
zoze mas reivindikatibo edo. Eta, bueno, azkenian, justo gaina ideia diseinu batzuk eraman ditun pentsatuak, eta justo hau azkeneko egunean, beste zoze nahi dutin, gauian egon nintzen pintatzen, eta, bueno, azkenian sarreran bain genuen pertsona bat, melfakin, Saharar banderan koloriekin, eta denak hartu zuten parte, superongi pasa genuen, egun guztia ginen, goizta arratsalde, eta super guztua. Hor nik komentatu izaten dut beti, taldea egiten dugunean, adibidez, animatzen denian jendia gurekin etortzea, beti galdetzen dut, zer dakizute egiten? Bai? Zer eskaini dezakezu, ez? Musikariak zeate, eraman aldezakezute musika instrumenton bat, eta aurten galdetu nun, eta narok esan zin, bari pentsatu genuen, orduan saiatuko gea hori egiten. Nik ere nahi izaten dut talde bezala, aprobetxatu dagon aukera guzia. Holaxe suertatu zen. Eta, Naroa, zure eskuetan ere ikusi dezaket haien aldetik arte pixka bat ere ekarri dezula obrera, ez? Bai, Olgak esan zigun jenan asuntua, benaiko genunin, da denak baietz. Eta gau bat etorri zien, bi emakume, azkenian hortaz dedikatzen dira, hortaz irabazten dute. Eta gau bat etorri zien, eta hortxe ginen, gau guztia denak, jena iten. Gaina, ni jenan prozesua nik betin dut, bidaietan edola, iten dizutela hor, eta ala, fuera, eta iraute izkizula, 3 egun. Ni jena honen prozesuen ekin, eta superongi egontzen egia zen, hor ginen denak, pintatzen, orduak, ni gehiena. Pero bueno, eta gero jartzi zute zumito bat, ongi hartzeko koloria, gero tapatu bertzu 3 ordu, gero bukatu genuen dena jena, igual, gaueko 10:00, orduan genitun hor, alarmak bateko ordu batetan, beste ordu bat terdi, beste ordu bitan, jena kentzeko, eta, ez superongi, denak superpozik. Bukatzeko bai galdetu nahi nizuela bidai hauek laguntzeaz gain, nik honen guztiaren inguruan adibidez minaren sareetatik jaso dut, dena ikusi dut, eta, idatzetako hainbat testu ere irakurri ditut, bidai hauek laguntzeaz gain, kontzientziazio lanerako ere balio izaten dute, ez da? Bai, gu askotan nahi izaten dugu elkartera hurbiltzea, eta hurbiltzeko modu oso ona da, area jutea eta han ikustea, hango realidadia. Naroak esaten zuen bezala, area jun arte, eta ikusi arte, ez zea konturatzen. Eta guk esperientzia hortan askotan izan ditugu, musikari oso onak ere jundiena gurekin, mago oso onak, baina area juten diranean, ikusten dute. Eta askotan, nik esaten diet, gogoratu, errefustu kanpamento batetan zaudete. Zeren da aztu itzen zaigu. Irutzen zaigu, ongi gabiltza ez dakiz denetik ematen digute. Kriston esfuertzua eginda, familioiek ematen digute denetik. Baina berez, behar daude, preso, kartzela handi baten, baina preso daude. Ezin dutelako bertatikan atera. Ez kanpora eta ez beraien lurraldera. Orduan, kontzientzia hori hartzeko, jun izaten gea museora, badago Museo de la Resistencia izeneko museo bat, eta area juten gea, baita ere juten gea presoen aldeko beste gune batera, baita ere aurten jun gea emakumeen zeramikako toki batea, nun bertan itzen dute zeramika, ikusi dugu, bertan saltzen dutenakin diro pixka bat kobratzen dute, eta barreta. Orduan, hori bertatik bertara ikustea, da asko ikastea. Eta gero, honea etortzen zeanean, hori esplikatzea bestei eta ulertu araztea. Olga, Naroa, mila esker hau guztia ona ekartzeagatik eta ziur hartuko dugula bigarren kafe bat, urrengo bidaia eta gero, edo arlakoren batean. Oso ondo, eta badakizue, gu prest beti animatuta gaude, ni aurten uste nun ezin izango nitzala jun, irailan, pentsatzen ulako inorretzela nire ondoan jungo, eta han bakarri juteko, proiektu horiek egitea ez du balio,
baina, bueno, gero gertatu da, jungiala, 11 persona. Eta orduan, abisatuko dugu. Eskerrik asko, Olga, eskerrik asko Naroa, aurrera jarraitu behar dugu, baina hartuko dugu bigarren kafea saio honen izenari omen egiteko. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta Naiz Irratian, ostiralero, arratsaldeko 7:00. Literaturaz bai, baina ez da hainbeste. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Eta bosteko abenduaren 24 da. Goizeko 5 kaldera, 60 gazte inguru Astra fabrikaren eraikin abandonatura sartu dira. Trenbideko esitik jauzi eginda. 60 dira, baina beste 2000 pertsonen babesa dute. Eragileak, elkarteak, herritarrak. Egun hartatik aurrerako egun eta hilabeteetan gertatutakoak odisea hutsa izan ziren. Okupazioa, mobilizazioak, gorabera legalak, sinadura bilketak, Otsaiaren 18ko bigarren okupazio bat, batzarrak. Eta urteak joan, urteak etorri, heldu dira. 18 urte bete ditu Gernikako Astra kulturfabrikak. Arma fabrikazenak guztiz eraldatu du izaera, eta iritsi da adin nagusiko izatera. Ospatzeko modukoa da, ez bairik gabe. Eta dakiten modu bakarrean ospatuko dute. Ekitaldi ugari antolatuta. Unai Ola eta Kortaberriak kontatuko digu. Egunon, Unai? Haupa, egunon. Zer moduz? Ondo. Ondo, asteburuko ajea eta resaka eta pasata? Bai, ja paseta. Gainera gustora itzen dana aje ezberdin bat izten dugu, así que posik. Aipatu dugu, 18 urte diraia da, eta egitarau mardula ospatzeko adin nagusitasun hau, eta larun batean hasi zen ofizialki festa kontzertu batekin. Bai, oingo zapatunen montagun hasieri aurtengo urte hurren egitaraueri, eta adima aukiren duen geurien, eta baizitzan, modurik onena azteko, eta egitarau zabala hoin duguna, azteko oso modu egokizia ikusi gendun dela kontzertu batera gaztie, eta egitzea jentik erantzun bala, eta oso gustora gongiena danok komunidadien. Aipatu dugun bezala, hau larun batean izan zen, larun batean hasi zen ofizialki festa, baina pentsatzen dut aspaldi hasi zinetela hau guztia kudeatzen, antolatzen, nolako izan da prozesua? Bai, guk azkenin beti dekogu, ez da, badakigun izan gure urte horrena, beti dala abenduen 24 eta ja pare batzuk harina urtero azten gara ja txerreingo dugu pentsetan. Bai ikusi den du, aurtengo urte horrena berezitzala, azkenin 18 urte, hori adinda guztasun horregaz lotzen nahi izan dugu, eta indu gainera joko bat esloganin, esaldi zen, eta heldu garela, eta heldu gara, heldutasun horretara, eta bai heldu garela, da bizirik heldu garela. Eta honeko aztak asko dekola emoteko, bai Gernikeri eta bai Euskal Herritzeri. Gaur Astrako parte diren gazte asko jaio gabe edo jaio berriak izango ziren okupazioaren egun hartan. Ez dute Astra gabeko Gernika bat ezagutzen. Zer suposatzen du horrek Astrarentzat edo herriarentzat? Bai, a ber, nire adibide emongo txut, ni jaiota bai egon nintzen, baina nire nintzen okupazioan egon, ni okupatu zanin eta Gernikako gaztiek erabaki bien nien Astrako arma okupetik, nik 13 urte eukine bazan. Orduen, nipe bai, nola baita esateko azina zen nien eta ja, azina zen nien Astrako partai ditzeten, ja Astra bizirik egon zan, eta lanketa bat ja egin egon zan. Orduen, bai, Gernikentzako bazinin pasada bada, eta holako espazio bat eukitzie, autogestinoan oinarritzen dana, bere balori edeko zena, antimitaristi euskaldune, kulturien, kultura sortzai dan espazio bat eukitzie herri zen, eta horrek emoten dutzen danak, eta azkenin herri zen bizirik mantentzie jartzen duenak, pasada bada, bai bertan egunerokotasunien, lanien edo gure aportazioa edo gure letzu moten gauzenantzako, eta bai erabiltzaile moduen Astra erabiltzen
justiziantzako. Aipatu dugu egitarau mardula eta ari gara Bidasoa bestia entzuten, Einaute Lorrieta Moranterekin, Euskadiko Orkestarekin, eta abenduaren 26an okerrez banago izango duzue Einaut bera eta Morante bera kontzertuan, ez da? Bai, hori da, Einautega, pentsatu gondun Einautengan, ze azkenien, bera gertikarra da, eta izen handi bada, ez da, euskal musikan, eta aspaldiko trajektoria badeko, eta egize da, oso posi gauzela, ze lehenko momentutik esan zagunien, hori, hartako urte horren parte, izen gure baban, zalantzari barik, baieskoan mondozkut, eta guretzako olako urte horren garrantzitsu batean, olako izen garrantzitsu bat eukitxe bai, pasada bada, eta gota izen eukiko dugu Einaut eta Morante, eta izango da gainera oso bereziz ez, jamen da ingongoten primizia bat, euren arteko kolaborazioak eta gongo dieta, ez da izango ikuskizun normal bat, zerbait bereziz izango da aztrakoa, 26koa. Hemen primizia, gaizu, June, ze ondo. Bai. Vamos con todo, gaur. Vamos con todo, gaur. Hazen gara, ja. Bueno, vamos con todo kontatzen ze gehiago gongo den, ze zuen sareetan kuskusiatzen aritu gara, eta ikusi dugu, adibidez, Itaka, Nikotina, DJ La Fulana, Ros Dantza, Tormagoa, pixkat denetarik, ez da? Bai, azkenin aztrako izari edeko bai, eta publiko ezberdinik hartzen dut bertan, eta eskaintzi bai, zaiatzen gara moldetan, hori, dekon publiko zabaleran bidorretara. Orduen, eukiko dugu, komentatu dut moduen, gau 29ko gabaz, eukiko dugu Itaka taldie, Nikotina eta DJ La Fulana, eta Ros Dantza taldie da Gerniko Dantza talde bateko bai modu bere emakezuna hor. Gero aparte, eukiko dugu bai, txikizunantzako Tormagoa, ze azkenien Astra ez da bakarri gaztientzako egune bat, eteko txikizuna bai deke lekue, jente nagusia bat bai, orduen, kasu honetan unientzako eukiko dugu Tormagoa ikuskizune, eta gero 24 dala gure egun berezizia, azkenien lehen komentu dozu moduen oso sarrera politxe Ogeta lauien ingo duguna da brindis bat ingo dugu, 18 urtieko ospatzeko batera, guretako egun potenti hori da Ogeta laukoa, eta bertan egitea pentsatu dugu, eta uko dugu bai, kantagunekoak dire, gertiko pertsona batzuk biltzen direnak kalerik kale kantetan nintzeko, eta guaz egongo dire bai, ospakizun hori biltzen. Aipatu duzu ez, adidez Tormagoa, ze gazten topaleku izateko helburuarekin jaiozen Astra, baina egun adintarte guztientzako eremua da, eta horren adibide da Astra txiki, hori hasieratik, badakizue hasieratik argi egon den hori, edo evoluzio naturala izan den, organikoa? Azkein era organiko baten, nik uste dut bai, azkein okupesan momentuen gazte batzuk, ondieko ez neukizeme alabarik, eta gero goranta joan dietik, izen dia Astrako okupazioko parte, baina bai euren zeme alabak ukidabez, espazio hori ja konpartidue bilakatu da. Eta bai, Astra txiki gehize da, kriston lan nahizen debela, Gerniken espazio bat emoti gaztiek arratzalitan bertan egon altxeteko, zakenin Gerniken infrastrukturalki ez da bolan gaztientzako edo umientzako leku publiko eta leku edoako lekurik, eta hor bertan biltzen dira arratzaldietan bai guraso eta bai ume, eta gero aparte ekimen kulturalak egin dabez, umientzako, bai, zakenien umie bai ezin dugu zaztu, eta Astraren parte dire, eta Astraren parte biderik ezako bai, hori, emakizunek eta ekimenak plantzen dira. Horretarako sartu zan Astra txiki, eta hor da biztopera, eta guposik eurekaz. Ospatu dezazutela ondo, 18 urte ospatzeko modukoa da. Egia esan urte bakoitza da ospatzeko modukoa horrelako proiektu batean, horrelako eraldaketa bat ekarri duen proiektu batean. Beraz, ondo pasa, disfrutatu, eta minutu gutxi falta dira 12etarako, eta ari gara gu hemen Gernikako Astraren egitaraua, ospakizunen egitaraua azaltzen, baina gaur Gernikan badago beste hitzordu bat, eta aipatu nahiko genuke, hasieran esan dugun bezala, gaur arratsaldean 7etan pasealekutik okerrez banago naizuk ere zuzendu balin badakizu. Bai. Mobilizazioa egingo da, herriko saskibaloi entrenatzaile ospetsu baten aurkako salaketaren ondorioz, Mario Lopezen ondorioz, konplizitatea salatzeko eta erasoa salatzeko noski. Beraz gaur arratsaldean badakizue inguruan bazabiltzate gerturatu 7etan Gernikara eta Gernikako sare feministak antolatutako deialdi horretara. Hori da, ospakizunek alde batera ikite, txokoa bai egun tristi izan Gernikentzako,
Eta aztatik bebai, deize egiten dugu mundu guztizeri konbokatu diren mobilizazioetan parte hartzen, eta hau berriro pase ez dadin, eta responsabiliek euren responsabiliak hartzeko. Eskerrik asko Unai, egingo dugu hitzordu bat bigarren kafe bat hartzeko, haien egunen batean ara joan beharko dugu Astrara gure mai eta mikrofonoarekin, eta handik egin irratsaioa, baina hori aurreragoko utziko dugu, beste ospakizun baterako. Zuek momentuz gozatu heldu ararekin, eta disfrutatu eta ondo pasa. Oso ondo, hemendik gonbidati mundu zari etorte, sarrerak salgai dauz online, eta hori bigarren kafe bat hartu nahiteko gufre, zatiek kabale guzko dozue. Arnazia biatu ta berriz malan bera erortzea utzi da zuarnazten airea. Eta horrela, ia konturatu gabe, iritsi dira eguerdiko 12ak. June? Datorren urtera arte. Julen? Datorren urtera arte. Bihar arte, Julen. Bihar arte. Zu bihar arte, zu hemen geldi, txintxo. Bihar arte hemen geldi. Bai, bihar arte hemen txintxo. Bihar irratsaio egin behar dugu eta egunero bezala goizeko 10 eta 5 inguruan, Naiz Irratian hemen bigarren kafea, beraz, badakit gabon giroan zaudetela, baina oraindik hemen jarraituko dugu, aste honetan. Keep calm and bigarren kafea.